130 film labur, 32 kartel, Euspot lehiaketaren lehenengo edizioa, UE Zinema sekulako arrakasta izaten ari da. UE Zinema Euskal Film Laburren jaialdia da. Aurtengoa 5. edizioa izan da eta 2 berrikuntza nagusi ditu. Egin dugu berrikuntza nagusi bezala film laburra jasotzeko orduan online bidez jasotzeko aukera ematea eta horrek ekarri digu film labur kopurua ia bikoiztea, ez? 2. berrikuntza Euspot lehiaketa izan da. Euskarazko Espoten lehenengo lehiaketa. Asmoa da euskaraz egiten da publizitatearen suspertzea edo behintzat euskarak publizitate arloan presentzia handiagoa izatea. Euspot sari ofiziala Iñaki Lasaren merkataritzaren erabilera da balioa Espotari eman zaiona. Euskara ez da normalizatuko soilik zerbitzuak eskainiz. Bai? Euskara normalizatzeko jendearen pensamendutan eragin behar da. Eta hori komunikazioa da. Asier Altuna zinema zuzendari eta gidoilariak eman zion jaialdiari hasiera eta bertsolari filmaren barrenak erakutsi zizkigun irudi esanguratsuekin. Izan dela pelikula bat, juntala sortzen grabatzen oian nainean eta horre satisfazio asko emate ditula eta goza bat izan dela pelikula grabatzea. Eitzen ikasi dut ni behintzat hori ez ofizioa eta askotan uste bihotzai kaso pixkatin behajakola. Jaialdiari itxiera emateko sari banaketa ekitaldia egin zen. Euskarazko film labur onenaren saria Alberto Gastesirentzat izan zen, ekaitza lanagatik. Ideia justu izan zen, Donostian atera zen ekaitz egun bat, eta izan zen improvisazio gauza oso azkarra eta amorezko historio bat beste puntu batekin. Film labur eta produkzio onenaren saria Aritz Zubilagarentzat izan zen, She Lost Control laburragatik. La verdad es que yo pienso bien poco en una temática o en algo que se pueda decir en palabras. Realmente mi principal preocupación es encontrar una historia que me apetezca contar y como director creo que el trabajo es encontrar la forma más adecuada de contarla para que al espectador la historia en sí mismo le resulte apasionante. Quería mostrar cómo se sufre alrededor de una víctima y luego mostrar el amor, la generosidad y el estar siempre de las madres. Es un homenaje a las madres, directamente. Azkenekoz, ikasleen 2 sari maskarak lanak jaso zituen. Bueno, eta guk ere 2 sari jaso ditugu, ezta Miren? Bai, publikoaren saria, berez espero ginuna, eta hause, film labur onenaren saria. Beraz, guretzat ere, probetxuzkoa izan da, aurtengo UE Zinema. Klaketa!